Erantzukizuna izan da legegintzaldi honetako 3 urte eta erdi hauetan gure jarduna ezaugarritu duen elementu nagusia. Eta halaxe izanen da aurrerantzean ere. Jakitun gara legegintzaldia amaitzeko hilabete gutxi batzuk falta direla eta nekez eman dezakegula orain Nafarroaren estatusaren inguruko beharko genukeen eztabaida sakon eta zabala. Denbora behar dela badakigu. Bizikidetza demokratikorako oinarriak jartzea da gure planteamenduaren funtsa eta horrekin batera denon artean eztabaidatu eta erabakiak hartzeko prozedura bat adostea. EH Bildun gai honen inguruko posizioa argia da. Adostasunetara iritsi behar dugu, oinarrizko ideia batetik abiatuta. Nafarroaren etorkizuna Nafarron esku egonen da. Nafarroan erabakiko dugu. Horrexegatik, prozesu horretan erabaki subjektua Nafar oro izango gara. Bada garaia denon artean hitz egiten hasteko, datozen urteotan Nafarroa bizikidetza demokratikoan, eztabaida sozialean, herritarron parte hartzean erreferente izan dadin, katarsi sozial horren beharraz jabetzeko.